Kerman zapata dendan. Kaixo. Zaldean. Arratsaldeon. Ba, nik zapatak behar ditut, moñetakoak. Eta ze estilotakoak, la pixka jantzigoak edo esporrago. Erosoak, baina ni bezala dotoreak, zapata dotoreak. Eta goxoa nahiko duzu. Bueno, bai, egunero ibiltzekoak. Eta bota batzuk, zemoz? Ez, botak ez, ze oinetako sendoa, baina arinagoak behar ditut. Ze asko ibili behar dut. Zapatilla batzuk orduan? Zapatilla ez, zerbait dotoreago, pizkatze, bakizu zer, egunero Euskal Telebistan irten behar dut, Euskal Herri osoa zeharkatu behar dut, Euskaraz mintzatzeko mintzalaguna bilatzen. Ze, bueno, ni Euskaldun berria naiz, zuze zara? Bueno, ni dendaria eta Euskaldun zarra. Ba ni ez, ni naiz A2 mailakoa. Eta bakizu zer esan nahi du A2 maila? A2 maila, abia puntua. Bueno, mordoen Euskal Herri osoan ibiltzeko, oinetako berriak behar ditut. Saiatuko behateatzen. Behar izan perifrasiak euskaraz bi erabilera ditu. Batetik beharra, premia adierazteko. Kermanek zapata berriak behar ditu. Edota, egunero ibiltzeko oinetakoak behar ditu Kermanek. Bestetik, etorkizun hurbila. Ze egin behar duzue gaur arratsaldean? Hauek behar badan estuegiak dira, txikiegiak min egiten didate. Badauzkazu beste neurrian? Zemoz hauek? Ba begira hauek, igual handiegiak, ez? Zabalegiak. Zatik etzea pixkat ibiltzen da probatzeko. Nik uste ondo dauzkatzula. Aizu, barkatu, zer iruditzen nire zapataren kolorea? Gustatzen zaizu? Bai, kolore politia iruditzen. Bai. Eske... igual... beste kolore batean eskatuko diot, bai. Bigarrenik, beste bat. Dendariak zapata pare bat erakutsi dio, baina Kermanek beste neurri bat behar zuen. Ez ahaztu, besteri bat ipintzea. Bai, zapatak ondo ditut, baina badauzkazu beste kolorean? Ba, kolore fuerteago batean. Zerbait bixiagoa edo? Eta lokarridunak behar ditut, bai, zeni daukat oina estua, baina luzea, bueno, dena doa konkordantzia, bizkat, bai. Eta nik asko zaindu behar ditut oinak, ze amatxok beti esaten du. Osasuna hasten da oinetan. Ustet bakitela zen nahi dezun, badaukat zerbait zutzako. Igual, kombinatzeko gero beto zapatak behar. Bai, beitu, hauek bai, gustatu egin zaizkit, probatu egin behar ditut. Ba, eman dut lehen pausua, hori da garrantzitsuena. Hemendik aurrera adi, Badator Kerman! Gaur zapata dendan Kermani behar izan agertu zaio. Eta behar izanek euskaraz bi zentzu ditu. Batetik, beharra, premia adierazten du. Kermanek zapatak behar ditu. Edo zapatak ordaintzeko dirua behar du. Eta bestetik, etorkizun hurbilere adieraz dezake. Zer egin behar duzu gaur arratsaldean? Euskaldunak topatu behar ditut gaur arratsaldean. Bigarrenik, beste bat. Beste batek beti bat hitza izan behar du aldamenean. Dendariak zapata pare bat erakutsi dio, eta Kermanek beste neurri bat behar zuen. Beraz, gogoratu, Bestek beti bat izan behar duela alboan. Gazteako kontzertuetan bezala, beste bat. Argi geratu da, ezta? Bai? Bueno, badakizu, honekin. Edo arekin, baina egin.